gure unibertsitateko bi irakasle etorri ziren gure klasera torneo hau presentatzea, Ikerlanek organizatutako torneoa. Capture the Flag izena dauka eta desafio ezberdinetaz osatzen da ziberseguritateko arloan. Eta hasiera baten fase iniziala bi aste izan ziren, egunero gaueko 9:00 desafioak ateratzen ziala, eta hasieran 50 talde ginen, eta finalea soilik 10 talde pasa ginen. Eta finala Bilbon izan zen, 6 ordu eta erdiko tartea eman ziguten gure kabuz erronkak egiteko. Simulatzen zuen nola entorno erreal bat enpresa bat zena. Helburua zen enpresaren kontrol guztia lortzea. Enpresan dauden hainbat sistemen aksesua lortzea. 5 kategori ezberdintzeren eta gu nola gehan, banau genuen bakoitzak hartu zuen kategori bat, adibidez nik web hartu nun, edo Ikerrek hardware, edo Mikelek miscellaneous. Eta horrelek ahalbidetu da, bakoitzak kategori baten espezializatzea. Lehen esan duten bezala nola zeon historia printzipal bat, edo bezala zala enpresa hackeatzea, bazai ezan sailkapen egitea. Baina, orduan ginen bakoitzak egiten bere kategoriko edo gai horiek, eta gero historia printzipalen laguntzen jutea eta gure arte nintziten jutea. Nik adibidez nuken ziberseguritasuntan interes berezik bezala, eta guain jasinez ikusten, mastera egiteko edo plan nun dauketen edo ikusten merkatue badaula, lana badaula eta baita politia hala. Talde bezala sentsazioekin eta ni baita karka oso ondo.